Eta nik uste garrantzitsua da, ez? Ekintza irrasionaletik eta behin bultatzen duten proiektuak izatea, ez? Ba, nik esango nuke gainera emakumeen ekintzaietza bultzatzea funtsezko dala, ez? Eh? E, askotan aipatzen dugu desberdintasuna daudela gure gizartean eta gizon eta emakumeen arteko desberdintasuna da daukagun importantenetako bat. Ta arlo horretan, ba nik beti daukat gordeta eh, datu bat, ezako oso, angi, oso ongi adierazten duena zein da gure gizartearen egoera adibidez enpresa eta ekonomi munduan, ez? Hor badago indize bat genero berdintasuna neurtzen duena. Eta adibidez, ba, ikasketa unibertsitateetan ematen du e, indizea e, larogeita Alegia, berdintasuna oso, oso gertu dago ja, gizon eta emakumeen artean. Ikasketa unibertsitateetan. Aldiz, enpresen zuzendaritza arloan, mm e, -hmm. hogeita malauean gaude, oraindik pentsatze diferentzia dagoen, ez? Tarte handia. Bai, eta horrek or esaten diguna da, gure enpresetan, gure industrian, e ekonomia arloan oroar, orain ere diferentzia oso handia daudela. E Arazo strukturala dauzkagu, e gu ari gara, foru hindi bezala, ba, urraz batzuk egiten, adibidez, konziliazio parekidean edo erantzukidean, ba, gu hor, e ari gara, enpresetan, esperientzi pilotoak, martxan jartzen mm -hmm. etorkizunareik ez proiektoren eskutik. Gutxo gara bara, hogeita mar bat edo enpresetan egin ditugu esperientzi pilotoak, sare bat sortu dugu duen artean, beraz, badaude ekimenak, baina oraindik ere diferentzia oso ondia da. nik esango nuke hor, emekinen papera eta e ekintzailetzarena emakume harloan funtsezkoa dela, enpresa proiektu berrietan emakumeek e protagonismoa hartzeko. Horregatik da garrantzitsua ez, eh, hain zuzen ere emakumentzat bereziki pentsatu eta egituratutako horrelako ekintza egitasuna sustatzen duten programak izatea, ez, eh, denekin bezalakoak. Bai, bai, eta esango gunean ikanak kopuruak e, eh, dira, eh, aipatzen eh, zenuen, ja ospatzen dugu e, eh, amargarren urte emekinena, eta datuak e, eh, niretzako oso azpimarragarria dira, ez, eh, e, eh, e, zortzireunda berrogeita amaren presa sortu dira emekinetik eta nik esango nuke milatik gora proiektu aztertu direla eta lagundu direla, baina emaitza, eh? Mm -hmm. zortziron da berro eta maren da. Eta hori nik uste dut benetan azpi maratzekoa da, ez dugu aztu behar gure lurraldeak e, egitura ba, enpresa txiki eta ertainetako daukala, enpresa txikien e, ba, berrikuntza ezinbestekoa, ezin be, mm -hmm. e, importante dela, eta arlo horretan ba, emekinen e, karpen hori funtsezkoa da. Bai, ez, e, Gipuzkoako lurraldean baditu oso enpresa hundiak, ez, eta punta puntan dabiltzalak, bai, hemen estatuan eta nazioarten baian ere, baina gehien bat, e, pimeek e, esango nuk, ez, enpresa txiki eta ertainek bultzatzen dute, ez, lurraldeko aktivitatea eta baita industria berastasuna ere, ez, eta zerbitzuetakoa ere eta funtsezkoa da emakumeek ikustea aukera daukatela enpresa sortzeko. Da nik uste dut hor azpimarratzekoa dela bati bat aspegik eh, egiten duen papera, ez ehrakonozitzekoa dela. Hain zuzen ere, ba eh, emakume batek proiektua bat dauka, duka, eh, proiektu hori aurrera ateratzeko, ba askotan ez dakilako nola egin zer egin, e, babakiet adibidez, ba gu daukagu e, bi Gipuzkoa izeneko ba enpresen aztegi antzeko bat, ez o aztegia o inkubadora bat e, batipat, oso perfil altuko, e, zera, e, ezagutza maila altuko ba, proiektuetan, baina beste eundaka eta milaka proiektu daude, ba, igual perfil hori ez dauketenak, eta igual emakumeak ez dakitena zehazki, nundik heldu eta zeini, e, ba, jaso e, horretarako laguntza. Eta nustat hor, mm -hmm. aspegiren ikuspegitik eta emekinen proiektuarekin, ba, e, eundaka eta eundaka emakumeak eukidutela eta eukiduko dutela aukera, euren proiektuak aurrera ateratzeko. Eo zen dela ere proiektua, nik uste dut e, ba, proiektu bakoitzak daukala bere importantzia. Aha. Estos 10 eh, años de, de andadura de Mekin, eh, lo ha apuntado el diputado general, ha dado mucho de sí, eh, 850 empresas creadas uh -huh. por mujeres emprendedoras. Estos aniversarios suelen ser un buen momento para hacer, suelen ser un momento para hacer un punto de inflexión, ¿no? de, de reflexionar sobre todo el camino recorrido hasta ahora, De ver qué cosas se han hecho bien, qué cosas se han hecho pues no, no tan bien, y de mirar al futuro también. no eh, Es el momento de mirar al futuro también y ver ante qué retos nos encontramos, porque el mundo va cambiando a una velocidad de vértigo y nos tenemos que ir adaptando a estos cambios. no Sí, yo creo que el concepto de cambio es, es fundamental en este aspecto. Primero, lo que tenemos que decir es que se han hecho las cosas relativamente bien o razonablemente bien, eh, y tenemos que reconocer a todos los que durante diez, eh, estos 10 años han estado todos y todas trabajando en estos proyectos pues eh, fundamentalmente los que aparecen aquí, ¿no? Por un lado, uh -huh. la propia Diputación, Aspegi, la Valora Cucha, a la que también hay que reconocer la participación en este proyecto, y luego, muchas veces solemos hablar mal de la Unión Europea, pero en este caso el 50% de la financiación es de la Unión Europea y también hay que reconocerlo. Luego, eh, yo creo que es fruto de una cooperación, una colaboración entre diferentes agentes, públicos y privados, que impulsan conjuntamente una iniciativa que para mí es fundamental. En todo caso, tú hablabas de cambio, eh, en este momento nosotros, eh, desde el punto de vista de la economía del territorio, tenemos grandes retos eh, que afrontar. Y de hecho, desde la Diputación hemos puesto en marcha centros de referencia, hemos puesto en marcha también estrategias que tienen que ver con el ámbito de la electromovilidad, el ámbito de la ciberseguridad, el ámbito de la salud, del envejecimiento y otros eh, muchos aspectos en los cuales se observa que se está generando y gestando una nueva economía. Uh -huh. eh, se hablaba de que, poniendo, no quiero enrollarme demasiado, pero por ejemplo, en este momento el 40% del PIB eh, de Guipúzcoa eh, está en manos de empresas de automoción. Que están fabricando piezas eh, para automóviles eh, digamos, de combustión, digamos, de, de gasolina o de gasoil. Y se prevé que en, corto, en un corto plazo la Unión Europea haya establecido el año 2050 como umbral en el que toda la movilidad va a ser en la Europa eléctrica. Con lo uh -huh. cual, eh, ¿qué pasará con ese 40% de nuestro PIB? Pues es fundamental que adecuemos toda la estructura económica de Guipúzcoa a esa nueva realidad. Y para eso es fundamental que tengamos nuevos proyectos. Nuevas, eh, nuevas experiencias empresariales e industriales. He puesto un ejemplo, pero hay cientos de casos. Con lo cual, para, eh, es, es claro que Emekin eh, y, y la cooperación que tenemos entre los diferentes agentes que lo impulsamos, nos tenemos que plantear cómo mejorar Emekin y cómo adecuarlo a los nuevos tiempos y a las nuevas realidades y a las nuevas necesidades. Yo creo que estamos en ello, pero que necesitamos dialogar y cooperar entre nosotros precisamente para que Emekin, dentro de 10 años, eh tenga una valoración y una evaluación todavía mejor de la que ha tenido este año pues, con el motivo del 10 años, dicen, del décimo aniversario. Mm. Ese es el camino, ese es el camino a seguir la ruta y no cabe duda que hará falta el esfuerzo y la colaboración de todos y de todas en ese camino. Mi esker eh, Aldune Nagusia Arratsalde honetan gurekin egoteagatik eta bueno, ba orain ikusiko duguen edo intzuko duguen main gurura ere gonbidatzen zaizut. Eskerrik asko. Eskerrik asko Aldune Nagusia. Tal y como eh, ha explicado el diputado general, EMEKIN eh, es fruto de la colaboración público-privada. En EMEKIN eh, forman parte tanto la Diputación Foral de Guipúzcoa como Laboral Cucha y Aspegui, y está cofinanciado al 50% por el Fondo de la Unidad Europea, que también hay que agradecer. Y para esta primera mesa redonda quisiera invitar a estas entidades gestoras y e impulsoras del programa EMEKIN. Para ello quiero invitar a la mesa a Inoua diputada de Promoción Económica de la Diputación Foral de Guipúzcoa, Elñaki Altuna, de Laboral Cucha, y Nerea Ibáñez García, de ASPEI. O sea que, si hacéis el favor de subir al... Dale un fuerte aplauso, ¿no? Pues para que se vayan animando. <laughs> arra e, Arratsaldeon Iroi, e, eskarrik asko gaur e, ona etortzeagatik bueno, etorri behar, beharra, beharra zaurko horretan, ez? E, ona, arratxalde honetan. E, Ainoa, e, aipatu du aldune nagusiak amar urte e, badirela emekin programa abian jarri zenetik, E, foru diak, garbi izan zuen duela amar urte beharrizkoa zela e, emakumeak sustatzeko programa berezi bat abian jartzea? Bai, nik uste dut e, garbi eduki zuela eta askotan erakunde izate esate zaigu ba ez ditugula erabaki edo apostu arriskutsua hartzen, ez edo berritzaileak eta nik uste dut e, gure kasuan esan daitekeela ba momentu hartan erabaki onbat bat hartu zela, ez? Gaur hau ikusita, ba, ba garbi esan dezakegu hori. Nik uste, balantze honena egin dezakegula, ez? Amar urte hauena, sortzireun da berroa eta presa, mila eta eh, eskaera edo proiektu aurkeztu dira, mila eta aztertu dira eta plan, bueno, platza, planak bultzatu dira, ia mila eta berreun enplegu berri sortu dira. Beraz nik uste, balantzea, Ona dala, oso ona dala esan dezakegula. Eta batez ere bidea ireki dela, ez? Nik uste dut, aipatu da, bide bat, bide berri bat, e, zaia bide bat irik izan momentu hartan. bidea bideaz da erreza, ez? Nik hori izango nuke, eta oraindik asko dago bide luzea daukagu aurretik. Baina bidea irekitze hori nik uste eta aurrera pauso garrantzitsua izan oso ondo eraman dela, amar urte hauetan, nik uste dut e, elkarlan hori bultzatu dela, kudeak eta hon bat dela, eta bueno, emaitzak onak izan direla. Aurrera begira, ba lana dago oraindik egiteko, ez? Ta nik uste dut foru aldundian garbi daukagula gure ekonomiako departamentuan ekintzailetza oso arlo garrantzitsua dela eta emekin da ekintzailetza bloke horren e, ardatzen nagusitako bat. Mm -hmm. Beraz, nik uste dut sendoa dela zala bere momentuan sendoa dela eta aurrera begira, ba guk e, babesa emateko asmo sendoa daukagu hobekuntzak sartuko ditugu, nik uste dute proiektuak aldatzen dihotzen eran, ma, bueno, pixka bat e, egokitu egin behar dugu, ez? Mm -hmm. ba, batez ere, bueno, ba, ekonomian eta gizartean ematen diren aldaketa horietara proiektu perfil hori, hori aldatu egiten da, egokitu egin behar dugu, baina bueno, horrek eskatzen du, babes gehiago ematea edo egokiagoa. Beraz, gure asmoa horretan jarraitzea da. Bide horretatik elantzen joatea, ez? Mm -hmm. eh, nerea, bostrosen, desde azpegi, Tenéis muy claro ¿no? que uno de vuestros objetivos es desarrollar ¿no? las iniciativas eh, y las actividades que faciliten y promuevan la incorporación de la mujer al ámbito profesional. Eh, en este aspecto, ¿qué importancia tiene el emprendimiento? Ya sé que no es solo el emprendimiento, pero ¿qué importancia tiene el emprendimiento? Bueno, el emprendimiento también es una, una de las claves, ¿no? una de las claves para el crecimiento de un territorio y para la incorporación de las personas al mundo profesional. Pero eh, eh, el, el emprendimiento eh, es parte de, para, para nosotros es una cultura, ¿no? Y, y, y en relación a, a la importancia que puede tener la, la cultura emprendedora dentro de, de, del territorio, eh, eh, tenemos algunos datos como que en, en Guipúzcoa eh, tenemos una, una tasa de cultura, o sea, tenemos una cultura emprendedora por encima eh, del, de la media vasca. Pero eh, curiosamente hay datos que dicen que estamos por debajo de la media del Estado español, incluso solo por delante eh, de Ceuta, de Melilla y de, y de Asturias. ¿no? Y, y esto nos preocupa en cierto sentido, porque parece que tenemos una herencia de, de un arraigo en el que eh, en hace un siglo eh, estaba muy arraigada esta cultura emprendedora cuando se desarrolló la industria. Pero los datos de hoy en día dicen que esto se está perdiendo, que tenemos una sociedad cada vez eh, más... Eh, eh, que busca cada vez más eh, seguridad, estabilidad, eh, que evita los riesgos. Y esto es un problema. Esto es un problema porque uno de los grandes riesgos de, para el emprendizaje es cómo están siendo vistas las personas que inician negocios. ¿Mm? Uh -huh. Y, y, y parece que el 50% de nuestra sociedad eh, no acaba de reconocer el, el emprendimiento como una alternativa eh, profesional interesante, cuando el emprendimiento, como hemos dicho, es clave para el crecimiento del territorio, el emprendimiento aporta en términos tributarios. El emprendimiento eh, eh, da la oportunidad a las personas de, de tener una autonomía, comentábamos antes con alguna de las emprendedoras, y, y tú ahora de después de 10 años, eh, ¿te incorporarías en una empresa a trabajar con las estructuras que exige estar dentro de una organización? Para nada, ¿no? Tengo una capacidad de, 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 de manejar mi vida y adaptarlo, ¿no? Entonces, eh, el, el emprender y apostar por el emprendimiento... eh eh es fundamental es fundamental Es fundamental y así lo ha visto durante muchos años Laboral Kucha también eh no esan, egiezan zueke hasira haseratik egintzen duten eh ekintzailetasunaren aldeko apostu hau ez eh, gauza asko behartu ez ilusioa gogoa indarra baina dirua ere bai noski eta horretarako entitate eh, finantziero baten eh, babesa eta sostengua ere ezinbestekoa, da Bai noski eta eskertzen zaitu galder hori egitea <coughs> hain garrantzitsua denez eta bueno jo alseiatuko nitzake laboralen kutxa nola gaitzen dugun gai hau eh? bai e, esan dezaket e, laboral lagundu egiten dugula ekin nahi duten personei eta ekintzaile gure ingurune osoan zabaltzeko lan egiten dugu Horregatik bat egiten dugu Europar batzordeak bere ekintzailetzari buruzko 2008ko ekintza Europako parlamenturi bidaletutako mezuarekin. Hau da, gure gizarteak ekintzaile gehiago behar ditu. Eta hori lortzeko ekintzaile espiritua indartu egin behar da. Ezan nahi nuke, laboralak, e, laboralak da baino gehiago dara matzala ekintzaile laguntzen. Idea, bidegarriak finantzeketarik edo aurkultzarik ez izateagatik, merkaturatu gabe gera ez daitezen. Elburu horrekin jarri dugu abian emekin emek, emakume ekintzaile proiektu hau. Baita beste proiektua garantitzu guentzako gazte enpresa, e, proiektu ere, eta Euskal Autonomi Erkideko osoko gizon emakuei laguntzeko izango litzeke gure helburua. Laboralkutxan laguntza integrala eskaintzen dugu enpresak sortzeko, Eta sortutatoak, sortutatoak sendotu eta ironarazteko. Izan ere, behin enpresa bian jarri eta ekintzaileak zaitasun ugari aurkitu ditu bidean. Eta bakarri sentitzen da orei behar bezala aurre egiteko. Hori dela eta, Aldizkako Lantegiak antolatzen ditugu enpresa sortu ondoren ekintzailei laguntzeko. Inbertsio berrian launtzeko merkatu aldatzen, aldaketen, ba, baita ere laguntza horiek eskaintzeko, eta nola ez, bere inguruko galderei erantzuna mat, emateko. Si quería aprovechar para mencionar también nuestro, nuestro programa de mentoring, en donde ofrecemos acompañamiento personalizado eh, mediante el, a través de personas de expertas que ayudan desinteresadamente a personas jóvenes y emprendedoras a potenciar sus habilidades, sus competencias, posibilitando tanto el desarrollo personal como el profesional, así como la propia consolidación del negocio que plantea en su proyecto. Bibia Ameritzerako, dugun agendan enpresetan postu berriak sortzeko helburua kuantitatiboa gain, beste helburu bat du letra larrizidatzia. Gure gizarteak ekintzailetza eta ontopleuaren bidea eredu arrakastatuztaz aitortzea. Enplegu duinak eta aberastasuna sorraratzen baititu garatzen den lekuetan. Eta emekin, gaur egun ospatzen dugun gai hau, horren adibide garbia dugu. Guretzako benetan emekin da proieto baitare e, arrunda. Bueno, ba, ba eskertzen dan ez da ze e, hemen aipatu den bestela ere askotan egia esan ez da gizartearen aldetik edo familiaren aldetik, ez, norbaitek ekintzaile izan nahi duenean laguntza asko somatzen eta beldurra, ez, lorga gaipatzen beldur hori, ez, aurrera egiteko eta ba, modu askotan e, gainditu behar izaten e, dena da. Nik ez dakit, emakumetak izonen artean, beldur horrek pixu berdina izaten duen. Zelen aldu nagusiak ere aipatu du e, badagoela ezberdintasun bat ezainoa gizon eta emakumeen artean e, oraindik ere datuek nik uste hobekuntza bat erakusten edutela, dutela, baina oraindik ere badago. bidea egiteko, ezta da horretatik ere. Bai. bai. 2007an emekin martxan jarri zenean desberdintasun hori 1.6,4koa edo zan, Eta gaur egun badakigu desberdintasun hori, ba bueno, txikia dala, ez? porzentailetan 0,2koa edo da e, Gipuzkoako kasuan eta estatuan uneko bata erdikoa edo berazola portzentalki ematen du ez dela, ez desberdintasuna jarraitzen dula, baina ez dela inbeste, baina nik esango nuke, ba bueno, e, proiektuak martxan jartzeko momentuan, E, askotan etxean erabaki behar denean, bueno, ba, ba, andreak edo gizonak, e, zenek ematen du aurrera pauso hori, eh, inbertsioak egiteko garaian, ba bueno, oraindik ere bagarbi ikusten da e, makumeoi, ba bueno, ba besa un bat eman behar eh, erabaki hori hartu dezaten edo errezago hartu dezaten, ez? Eta nik uste dut e, aipatzen genenaren arira desberdintasun horrek ere askotan aipatzen da erreferentziak, e, ez? E, gizonen artean Neri askotan tokatzen eta argazkitan, ba, gizonezko pilo baten erdian egotea, ez? Eta nik uste dut, bai ikaslei, bai ekintzailei, eta bueno, oroar gizarte osoari erreferentziak eukitzea e, ba, garrantzitsua da oso. Eta guk zortziren da berrogeita marre referentzia dauzkagu. Bere momentuan erabaki hori, eta esan deguna, eh? orain dela urte erabaki hori hartzea, etzan gaur bezain erraza izango. Beraz, erreferentzia hori edukitzea, pau, aurrera paus hori eman izan da, nik uste dut ba, oso garrantzitsua izan zara. E, Diputatu nagusiak aipatu du baita ez, nahi dugu gipuzkoa izatea Europa mailan desberdintasun gutxieneko e, lurraldea. Ba, Ekin eta emakumeak lana izan, e, zuzendaritza postuetan eta, eta lanean ba, aurrera paus hori eman izatea, ba, hori ere ba, garrantzitsua da desberdintasun horik geisteko ez. Eta gero nik uste dut, e, batez ere emekinen ikusten dena dela, e, emakumak, proie, ekintzaile proiektu hauek desberdinak direla, ez? E, bizitza profesionala, baino e, bere bizitza pertsonala ere, oso ondo e, partekatzen dituen proiektua direla. Eta askotan hori bilatzen da. Beraz, e, nereak aipatu du, ez? Beste, beste bueno, lan eredu bada, beste aukera bada, Está ni reconocimiento a un debate de verdulera, de En Ereda, sí. tú comentabas, ¿no? Comentaba y también la diputada eh, que es importante, ¿no? El tener referencias y luego también el tener una cultura del emprendimiento es. también, ¿no? ¿Tú crees que, es. que, que tenemos cultura, esa cultura? Esa cultura está ahí, pero con todo ese camino que he comentado antes que tenemos que hacer, porque eh, históricamente eh, eh, teníamos una cultura emprendedora grande, los datos dicen que, eh, que esto se está perdiendo y no nos podemos permitir esto. No nos lo podemos permitir y tiene que ser una apuesta. En Mekin es un caso claro, ¿no? porque las mujeres de Mekin ya han dado el paso. En estos diez años, ¿qué paso han dado? No? Del 6,4 y casi la tasa emprendedora entre hombres y mujeres eh, se iguala y ese paso es una apuesta firme y es imparable. Pero necesitan apoyo. Pero ese cambio, pues, como muchos cambios, pues, eh, vienen de la mano de la cultura, y, y cambiar la cultura es complejo y es largo en el tiempo. Y ese cambio cultural va a exigir eh, eh, que prestigiemos de alguna forma el valor del riesgo. Y probablemente el valor del error dentro de ese proceso de aprendizaje y dentro del proceso de las vidas ¿no? de las que ya personas en otras culturas. Eso ¿no? es, aquí, aquí, los americanos, por ejemplo, ¿no? que bueno, pues aquí eh, montas una empresa, te sale mal y, y dices, Se es acabó. que ese tuvo que cerrar la empresa. Sí. Pues no, no, es que aprendió muchísimo en, ese, en esa aventura. ¿no? Entonces, bueno, esa cultura está ahí. La tenemos que potenciar, tenemos que apoyarla y sobre todo tenemos que ayudar a prestigiar eso, ¿no? desde dos vías, desde esa, de mejorar esa imagen o prestigiar el valor de, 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 del riesgo y de la incertidumbre que en una sociedad tan segura a veces cuesta, y también desde el sistema educa, educativo, ¿no? uh -huh. porque, porque tenemos un sistema educativo que, que, que no apuesta demasiado por el riesgo. A, va a un contexto de, de seguridad y esto no contribuye a que las personas cuando salgan pues, quieran aventurarse pues, al, al vacío. ¿no? Decíamos que más, que más que miedo hay vértigo ¿no? cuando uno monta uh -huh. un proyecto, porque si hay miedo probablemente el miedo sea, te bloquea, ¿no? hay, hay un, un vértigo. Sí. Bueno, para afrontar esos miedos, no cabe duda de que asociaciones como ASPEGI y programas como EMEKIN dan una ayuda que es fundamental ¿no? para poder pues, bueno, pues, eh, apoyarse las unas a las otras y, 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 bueno, y formar ¿no? también, porque la formación siempre ayuda a hacer frente a, a esos miedos formar en muchos aspectos y también como no tener el apoyo económico financiero que también suele ser imprescindible. Laboral Cucha nos ha dejado muy claro que está con las mujeres emprendedoras a esta, o a esta hora y me imagino que seguirá estando, ¿no? eh, Al lado de las, de las emprendedoras. Eh, claramente estamos desde el inicio nuestra apuesta es eh, estar presente. Hoy estamos aquí y lógicamente no es no es casual. Queremos apostar por el proyecto eh, tanto de la mano de Aspey como de la propia Diputación. Queremos participar activamente y muy activamente diría en este proyecto como eran tantas otras, pero hoy que estamos aquí especialmente en esta. Uh -huh. eh, tienen, tienen las líneas eh, abiertas, nuestras puertas abiertas y tenemos productos con los que nos podemos aproximar. Y, ¿por qué no? También responder a esas necesidades que en un momento el emprendedor bien pudiera necesitar para, para avanzar en la puesta en escena de ese proyecto que pueda tener entre manos. Tomamos nota a todas, ¿verdad? Claro. <laughs> a lo que nos pueda hacer falta en el futuro. Bueno, pues muchísimas gracias por estar hoy aquí, como no podía ser de, de otra manera, y que yo creo que es muy importante ¿no? esta colaboración entre distintas entidades siga funcionando tan bien, porque. las que estamos aquí, pues ba, lo, lo agradecemos. Es vale. eta nebalima zute orain, bote zaito ez que te prepara. Ba, aipatu dugu nola asko, ez, zortzireun e, da berrogoi tamar e, izan direla e, gaur arte, e, mekinak e, izan diren emakumeak, eta ez dago zalantzari bakoitzaren bidea berezia eta bakarra izaten dela, bakoitzaren esperientzia berea da. Baina, batzuta besteren artean, elkar banatzen ditugun bizipenak, momentuak, egon egoten dira. Gu e, emekinak diren, hiru emakumeekin egon gara, Eta hasierako gogoeta horiek, hoiek, hasierako bizipen hoiek emekin zergaitik e, izan ziren eta bar kontatu dizkigute eta horixe ere zuekin elkarbanatu nahiko genuke. horretako ekintzaia izatea, ba, zerbait berria hasea da. Ba, esan nik beste lan bat nuen, baina ez dian betetzen eta egia da orain hau eukita gure lana eukita guk nahi deguna eukita, ba, kontentu etortzen gera lanera eta oso oso kontentu bizi Eh, e, kiologokituan e, aritzen ginen hiru lagun ginen, eta konturatu ginen alorrenetan gauza asko zeudela egiteko. Eta esan genuen, Zergatik ez gara gu hasiko e, proiektuak egiten e, kirologo egitu eta horrela zein ginen. Ba, nik guguratzen dut, hasiera asira horiek oso, oso politak, e, oso ilusio zan dit. Azkenean, hiru lagun, proiektu berria, guke sortutakoa, zer, nola, formakuntza emango nuna asesoria, ez, gure ez, zertaz, berresak ez, le, negozio motak ez. Eta horren gunean, ordu asko zartu genituen ez. Eta hor dut, bai, ilusioarekin, emozioarekin esan txatea, bueno, dugu gauzat, guk nahi duguna, guk nahi dugu moduan, ez. ba, urte hasi proiektuarekin eta hasieran ordu piloa sartzen ditun, baina jungera hobetzen eta bueno, bidean zehar atera sortu diren gauzak adibidez bi ditugula bakoitzak bana eta aurrek ateratzen da. Zer izan da pertsonak, bueno, neltzako oso garrantzitsua da ba, guztoko lan batean lan egitea, ez? eta nire helburua txikitatik hori izan da. Eta nik uste dut e, lan honekin lortu du dela. Hasi nahi duen norbaiti esango nioke ba hasteko, laguntza bilatzeko eta nahi badu ba posible duela. Gogoarekin eta laguntarekin ateratzen da nahi izan da nahi dena. Lasaila. ba, nire lanean pentsatzen dudanean zoriontasuna tasuna etortu zaigu dura. Ni orain ilusio ez desnatzen ez egun nire lanera etortzeko. Lana egitea guztoko duzu zerbaitetan, pues, hori zizitzaren la orden bat da, ez? eta horrek horrik, horrik eman dit ekintzaile izatea. izateak. Ez? Ba, gu ekintzaileak gara eta azkenan gure bizitzaren jabe gera. Jaione, Olatz, Garazi eta Itziber Esker zuen bizipena gurekin partekatu izanagatik. Pentsatzen dut, asko eta asko, ez, identifikatuta sentituko zinetela hemen entzundakoekin. Hauek, izan dira lau emekin, eta orain beste iru aurkeztu nahi dizkizuet, maite garmendia, Lorea Uranga eta Laura Azespedez. Etorri nahi baduzu, eh? jarri Bueno, agian batzuk elkar ezagutuko zarete, beste batzuk ez. E, irurak emekinak eta iru garaiez ez berdinetan zuen enpresak sortutakoak. E, agian, horrena, bueno, bakoitzak pixkatxo bat bere burua eta bere proiektua aurkeste izango da, ez, maite? Bale, bai. Bueno, nik maite naiz, e, lazkaun daukat, nire negozioa, zen dezagu. E, da denda bat, kafetegi bat, da pixka bat, nasketa bat. Ba, ba ni lehenengo izan, izan uste lehenengo takoa izan-izan nintzela, izan eta bueno, netzako hor, horre bada, hemen egotea urte eta gero, ez da? Bai, iraien amar urte egin itun, denda zabaldu nula, eta benetan, netzako aberesgarria da. Guretzat ere bai, gaur hemen bai. Bai, sinale hona, benetan. Bai. Lorea, e, zualdiz, e, nena dugu, 2000 eta amairu amalau bai, e, hortan, ez? Hori da, bai. E, itzi, e, eta gero amalau bian jago katunun proiektua, bueno, aziera ematea, eta, bueno, ni turismo nago, bidaia jentzi bat sortu nun, jendea onuntzek hartzeko bidaia jentzi bat, eta berdina proiektu aziera nazizania ideia hundi ban baina aztintzean nian ez dakizu nundi eta laguntza hundi izan zan eretzako. Ba, bakarda de hori nola baite, ba, hori aurrera mateko, eh? aukera hori izatia, eta egia esan da, ja, pas, ja bosgarren urtea dihoa, eta oso oso ere, bai. Ezinbestekoa da, ez, bakarra hori norbaiten laguntza izatea, ez, sostengu hori, ez, alboan sentitzea, bintzatzen dute, Laura, zuk ere horren e, beharra izango zenuela. ez, e, zu emekin berria guazara, 2000 eta mazazpian, sortu zenuen ez, zeure proiektua konta iguzu ez zertara dedikatzen zaren. Bueno, bani Laura naiz eta lasartetik nator, eta bueno, nire dakat bat, Eta honekin erlazen eta e, e ekintzaientzako eta enpersatzako. Eta bueno, izan zat pizkat berezia, baina hortan nago. Ni esan nahiz un poko ekin behin egin gero. Egin gero. Ba, e, pizkat, nire, e, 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 ni hasi naiz pizkat, bueno, sortu zan erkitik enpresa itxintzun eta ni hasi nintzen eta hortik aurrera bane, sortu zait ekintzaile zaie bat nire barruan. Bueno, azkenean, eh, esperientziak eta eh, bueno, zaila izate horren arrazoiaren iturriak ez ezberdinak izaten dira kaso bakoitzean, baina bidea hasten denean ez, eh, denok aurkitzen ditugu zaitasun eta oztopoak. Bideak inoiz ez dira errazak izaten eta bideak landu egin behar dira. Zein izan da zuen kasuan aurkitu zareten ez dakit arazo edo zaitasunik eh, handiena edo nabarmenena? Bueno, nire kasu mintzet, e, zailtasunik handiena, azken finen izan zen, finanziak eta. Zati, zen proiektu bat, diru asko eskatzen zuna. Lokal bat erosi, montatu, e, zen inbersio bat zen oso oso handia. Eta, bueno, ba, zailtasun handiena hori izan zen. Eta hortan bai. emekinek lagundu zizunen. Bai, azken finean bai, beraie esin zuten ere proiektuan, eta bueno, berai lagundu ziaten, eta egia esan, e, A bueno, a Urrea Teracheco, que eres en Lunes. Sí, en el caso de Nereori y eh, eh, vuestro caso también ha sido, eh, eh, hay dificultades ¿no? en todos eh, lo, eh, los caminos a, a recorrer y en los comienzos, pues eh, como no, no suele haber dificultades o, o barreras que hay que, que hay que saber sobrellevar, saltar a veces. ¿Cuál ha sido en vuestro caso esa dificultad que habéis encontrado? Hombre, en, al final una emprendedora... Como digo, yo es como una mujer orquesta que tienes que saber de todo, que de repente tienes que tener un máster en fiscalidad, otro en comercial, otro en laboral, y tienes que saber de todo porque así se ha estipulado y no sabes por qué. Entonces, la parte de la soledad es lo que, en mi caso, en Mekin ha... Ah, Tal y cual lo interioricé yo, no es que el encontrarte que no estás sola, que hay gente que está como tú, que es igual, que los problemas tuyos son los de todas las demás y que a la vez pues formas parte de algo. Sí que es verdad que para emprender tienes que llevar algo dentro, eso está claro, ¿eh? Que es lo que decíamos antes, ¿no? Que algo te lleva dentro y que es lo que te empuja a tirar al aprendizaje eso está claro. Pero luego de repente estás en el precipicio y dices. Uff, y ahora yo tengo una brillante idea que me ahora? creía que era la única que tenía esa idea, y de repente salgo a la calle y todo el mundo tiene la misma idea que yo. ¿no? Y ahora, ¿cómo me diferencio? ¿Cuál es mi aporte de valor? ¿Qué puedo ofrecer yo? ¿Qué no ofrecen los demás? Y empiezas por ahí. ¿no? Y esa parte de la soledad es muy dura. ¿no? Al principio es muy dura. Laura sí. dice que asienta con la cabeza. Me siento muy identificada con lo que estás diciendo, Lorea. Mi mayor dificultad fue esa, lanzarme al vacío. Porque, como he dicho antes, eh, mi emprendimiento fue un poco forzado. O sea, de inicio, ¿no? El decir, me he quedado sin trabajo y tengo que ponerme en marcha porque ya tengo unos clientes. ¿no? Entonces, para mí, mi mayor dificultad fue ese. Decir, bueno, vale, después de tantos años, puedo, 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 lo hago, lo hago, lo hago, no lo haces y al final hacerlo... Para mí eso fue un gran salto y encontrar el programa de McKinney, esa... Encontrar todo eso, camino mucho más... Ya no más fácil, las cosas no son tan complicadas como uno piensa, que bueno, pueden ir, hay complicaciones sí, pero te pueden ayudar. Entonces eso fue encontrar una respiración, como ya he dicho, no, no es tan difícil, puedo ir haciéndolo, aunque tenemos muchas dificultades por el camino, pero sí que verlo más fácil. Porque sí que es cierto que al principio, no tal y como comentaba Lorea, son muchas las, las preguntas que se tiene que hacer una misma respecto a qué es lo que quiero crear ¿no? y cómo lo quiero crear, eh, pues, bueno, ¿no? el, sí. la diferenciación, el los valores que, que voy a tener, eh, cómo, o sea, ahí eh, en ese camino que al principio es trabajoso, ¿no? es un camino trabajoso, y bueno, pues, la ayuda que, que brinda Mekin y el estar en contacto directo ¿no? con, con otras mujeres emprendedoras, me imagino que, que ayuda ¿no? a, a, a pasar por, por ese camino. ¿Cuál es, en vuestro caso, la parte que ha sido como más, más difícil? O ¿El hacer el plan de viabilidad? Eh? No sé, Maite. Bueno, el plan de viabilidad, la verdad que fue bastante costoso. Pero sí me ayudó a, al final tener otra, otras perspectivas o abrir... O sea, te abre un poquito los ojos, ¿no? Porque tú vas cegada en yo quiero hacer esto y en el momento que haces el plan de viabilidad y dices bueno, pues igual también tengo que tirar por este, por este lado, ¿no? y te ayuda a ver un poquito sobre papel lo que sería tu negocio porque uh -huh. tú tienes en la idea sí, bueno yo quiero hacer pues, eh, esto y tal pero en el, luego los números son los que mandan porque tú tienes que hacer unos números y tienes que decir bueno vale eh, quiero hacer esto pero esto me cuesta tanto y tengo que ganar tanto para que esto eh, sea rentable no uh -huh. entonces eso te ayuda a que abrir a ver, los ojos, a, a abrir ¿no? los ojos y ver, bueno, vale, voy por aquí o voy un poquito por el otro lado, ¿no? Uh -huh. eh, en mi caso, por lo menos, me valió, me valió muchísimo. Fue costoso hacerlo porque para mí era algo nuevo, eh, f, eh, y bueno, pero fue muy positivo. Algo nuevo, ¿no? Para mí el, era algo, era totalmente nuevo, porque claro, yo sí, siempre he trabajado, pero el tema del papel, pues no lo llevaba Los tan a. Números, sí, no, no lo era. llevaba tan. ¿no? Entonces era bueno, ahora me tengo que poner también a esto ¿no? y, y tengo que sacar esto. La verdad que se me ayudó muchísimo hacer ese plan de viabilidad porque yo el plan de viabilidad lo hice con Goyeki uh -huh. y bueno, al, conmigo se volcaron un montón. Yo tengo que agradecer a Mayalen que bueno, se volcó conmigo una burrada, pero fue muy positivo el hacer el plan de viabilidad para saber: bueno, esto es rentable o no es rentable, o tengo que tirar por este lado o tengo que tirar más por el otro lado, ¿no? uh -huh. porque claro. Hombre, en esos no estaba que... acostumbrada a hacer ese tipo de trabajos. Ajá. Yo estaba acostumbrada a cocinar, a hacer cosas, pero no al tema del papel. Y cuando montas una historia, eh, te viene todo. No es solo el trabajo que tienes que hacer, sino todo lo que eso conlleva. ¿no? Sí, es cierto que cada una de nosotras ¿no? pues domina un ámbito, ¿no? una profesión, ¿eh? pero igual lo que nos falta es eh, lo que tú comentabas: ¿no? el saber de, otro, claro, de otras cuestiones, otros claro. aspectos. Igual es por falta de cultura de emprendimiento también, ¿no? Igual quizás se podía plantear que, no sé, en el sistema educativo también se vayan insertando poco a poco pues, asignaturas o, ¿no? o módulos o que, que aporten ese, ese valor a la cultura del emprendimiento. No, sin duda. Y que, y que te... te... Te quiten muchas losas de las que sobre todo lo que decíamos antes ¿no? el miedo a, a fracasar el miedo a que de que tu proyecto no sea el adecuado en que pensabas que tenías una idea que era justo lo que se necesitaba pero casualidad no es así todo ese tipo de cosas por supuesto todo lo que es el plan de viabilidad al final es un plan de ruta, que te da un baño de realidad importante. Eso esto es así. Eso es, <laughs> es, eso es sin duda. Pero luego, para mí es mucho más. Porque al final creo que lo fácil es crear la empresa. Creo que eso es lo más chupao que hay. Hoy en día, pim, pam, te ayudan más al notario y haces no sé qué, tal cual. Pero luego empieza lo que es, hay que empezar la travesía del desierto. el que alguien confíe en tu proyecto el que alguien te haga la primera reserva que te empiecen en mi caso no sé que una agencia de viajes de Chicago se fíe de ti Pff, no. o sea hay quién soy yo o sea nadie eh yo que sé cosas de esas ¿no? Para mí eso es lo peor. Y sí que reivindico un poco más apoyo en ese aspecto. No tan, o sea, al final, en lo que es la creación de una empresa, es fácil, es, es nada. Pero luego el acompañamiento, cuando vas allí el primer año, el segundo, que te enseñen a escuchar. Porque yo, por ejemplo, siempre digo que el primer año lo perdí haciendo producto en vez de escuchando a lo que pedía el mercado. Entonces no estamos acostumbrados a mirar para afuera. Estamos acostumbrados a yo tengo la idea, lo elaboro, hago el producto y salgo a vender. Igual no hay que hacer nada y simplemente hay que escuchar. Pues igual nos tienen que ayudar más a salir fuera a ver lo que hay en otros sitios, ¿no? Y ver en ese caso cómo aplicarlo tú a tu sitio. Entonces. Creo que sí que reivindicaría más esa parte de, de aceleración. O sea, de una vez de que ya estás puesta en marcha, que, que crees que ya puedes surgir la idea que ir adelante, algo que te ayude a que sea más veloz y que vayas mejor y que te hagas más grande. ¿no? ¿Y cómo crees que se puede conseguir eso? Eh, Sirve, por ejemplo, en el eh, ¿Soléis estar luego de sí, sí, en contacto sí, continuo, compartiendo duda, experiencias? Sí, eso y hay mucho también apoyo, abre un poquito la, la visión. Sí, hay apoyo, hay eh, programas formativos que, que te ayudan y todo lo demás, pero eh, igual es un poco pues como el segundo grado de Meki, ¿no? ya que es el décimo aniversario y que, la, no, que podía ser ya como el segundo grado no de las que se han surgido si me coges el gato de las empresas que ya estamos ahí, que ya, está, que ya estamos en sí. marcha, que creemos en el proyecto, que ya estamos saliendo adelante, ¿no? pues que ahora sea el momento de decir, venga, pues te voy a ayudar a ser más grande, a hacerlo mejor, o que puedas contratar gente, o que o sea, no sé, que, que te ayude a, de otra manera a generar riqueza a tu alrededor, ¿no? que, que yo creo que es un poco lo que nos lleva a la mujer emprendedora, que normalmente nadie viene a hacerse rica. Es a generar riqueza en su alrededor. creo que es la de gran diferencia que tenemos entre hombres y mujeres. Sí, y ajá. Yo estoy super convencida de eso. Mm. Sí. <laughs> Veo que <laughs> la gente asiente y como que estoy de acuerdo. Yo <laughs> creo que sí, <laughs> yo eso. creo que sí. No, ez dago eta Loria, ez sí, sí. eh, eh negozio bat abian jartzen eh denean ideia bat izaten dugula denok eh buruan, ez? Eta proiektu neiko garbi bat, deintzat, eh, baina gero e, proiektu hori garatzen e, joaten dela, ez? Eta merkatuak ipatzen zen e merkatuak ere hori aldaraztea ekartzen du jendeak eskatzen e, dizunak, eta bide horretan etengabeko formakuntza derrigorrezkoa, bestekoa. Bai, bai, bai. Da, egunero master egunero master berri <laughs> bat. Ala da, bai, bai, ala da. Bai. Bat eta beste eta bai, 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 bai. emakume orkesta aipatzen zen dunez eta baita asko jakin behar dela eta denetik. Bai, hori bai, da. Bai. Bai, bai. Laura, du tamien e, zurik ere hori sentitzen e, bai. dezu, sea, etengabeko ez formazio hori beharrezko dela. Bai, naiz, bueno, Ez, ni batera dozunago formakuntzakin eta beti egon behar gehala formatzen. Osea, nire gainera hortan beti biltzen naiz, gauza bilatzen, gauza ateriteko, beste marketinga, e, zahet sozialak, beste e, komertziala, ni bidez ni hori ondakat... E, Laura, barkatu, e, mikrofono pixka pixka bat igotzeko bai, berak ahazten da, niri ere bai, bai, hola bai, bai, pixka bat borraka egin. Ja. Bostendet baiet bay? bai, baiet esaten diate bai, vale. no, ezkerrik asko. Eh, a bernoan nintzen, eh? bai. Bai, barkatu, moske izan no, no, ditu eta… Eta ingabeko formakuntza behar behar dala, laiz oh, oh, alor ezberdinetan, bai, oh, marketingean, yeah, bai. Bai, ez eh, amernoan, nire eduidez, eh, aras, bueno, arazo ez, bada, 14 dificultade bat, Mm -hmm. e, komertziala bezala izatea, ni ez deti inoiz egin eta nik hortan, bueno, ba... Hoi uste dut dipuzkoa kulturaren beste zaugarrietako bat dela, bai, eh? Bailea Ozea, bailea e, eta, fantazia komertzial sena hori ez daukagu oso lan duta. E, kultura, ez, e, atxekitzeko beste zerbait. Da. Eta zaneteke. beti nari, ba, zerbait bilatzen ater, ba, piskatori balantzeko eta iteko. Eta, bueno, ba, egin behar da eta berak ez zan duen bezala, behar dugu laguntza. Eta beste ez dala bakarrik urte, lehen urtea baita ere, aurrera be, beste pauso batzu. Kortako ebai, aspegi hor dago eta baitere gu, bueno, elkartzen garen emakumeak, ba, hor daukagu, ba, pauso handi bat, elkarrekin egiten degunakin eta sorionez, ba, elkartzen gea eta baukagu eta denon artean laguntzen degula. Eta pixkat hori ebai, ba, beste, bueno, segundo ziklo edo eh, zuketan dezun bezala inberdegu ebai, ba, pixkat, porque ez dala bakarrik, e, gertatzen zaiguna ez dela bakarrik lehenen urtean, baita ere gero eta gehiago eta be, beste zerbait egin behar eta beti laguntza behar dugu, eh? ez dakit, zerbait, bueno, Bai, e, maite, bai. etorkizunera begira beraz esan dugu, ez horrelakoetan aurrera begira ere jarri behar dela, ez eta etorkizuleko erronkai ere, ba, nola aurre egin, ez, aztertu eta bintzat, hausun ah. hartu, ez hori izan daiteke e, erronketako bat? E, nik uste bai ez, bueno, nire kasun egizan, bol, ez, ez, nago lana, lana eta lana, eta orte kanpoa ez, ez ez ezko gehiago egiten. Bai daukat pixkat harremana galduta, eta bai botatzen de faltan ez, bai ba, bestekin egotea egiten duten, zestuten egiten, bai nik ustea berazgarria dela bai. Mm. Aberaz garria eta, bueno, bintzate, gaur bezalako egunetan bai. ere, horretarako baliatu dezakegu, elkarrekin egon, esperientziak eh, elkarbanatu eh, kontaktuak eh, bai, egin, egi. eta, bai. bueno, ba, aurrerantzean ere, ba, elkarrekin harremanetan mantentu izateko, ze, bueno, kolaborazioak, sinergiak eta sortzea beti da oso garrantzitsua, ez, eta gure artean, eta holako bai. espiritua edo, ez, e, daukagun hon artean, bai. ez, bai. E, bai aberasgarri izan daiteke. Ba, eskerrik asko, eskerrak dizkizu, eta 30, baina baino, e, gaurko hau amaitu hortik, bueno, gero hemen kanpoan ere aukera izango duzuela, ba elkarrekin zerbait hartu eta bueno, esperientziak e, partekatzeko, badakizuet, hemekine baduela webgune bat eta margarren urte urna dela eta berritu e, eginda webgunea, beraz edenakegon bidatzen saituz webgune berrian ere, ba sartu eta ez dakit irudirik e, badaukagun e, Gar bertan argitaratu den webgunea da eta ez dakit bueno, hortxe ikusten duzu e, Gipuzkoa.euseko atariaren barruan kokatuta dago emekineko atari berria erabate eguneratua itxura ederrarekin eta edukiz ere ondo ornitua. Beraz, hortxe edozer gauzatarako kontsulta edo behar balima duzue, esku eskura duzue. Ba, mi esker zuhoi iruroi, gaur ere ona etorri eta zuen esperitzia gurekin partekatzea gatik. Ta, mi esker zue guztioi, gaur zuen e, eguna da, zorionak e, zuen buruan sinistu, nik uste dut hori dela garrantzitsuena zuen buruan sinistu eta aurrera egitea erabakia ez da hartu zenutelako, eta jarraidezazuela hortan, ze bidea ez da batere erraza, baina pena merezi du eta zorionak hori, eta behon dizuela.